Nork ez dute ulertzen, baina interneten topatzen dut eta marrazki asko daude eta letra asko eta nik ez dut ulertzen. Ba, ez kezkatu, nik lagunduko dizudarako. Kaixo artistak, gaur nork kasua birpasatuko dugu, baina nire trukoekin eta nik gelan nire ustez umeentzako erabilgarrien egin dena kontutan hartuta. Horretarako gogoratu aurreko bideoan norra saldu genuela eta berdez jarri genuela, beraz nor berdez eta nork urdinez. Hirugarren pertsonan ezagun egingo zaizu, ezta? Adibidez, zuk liburu bat irakurri duzu, edo haiek liburu batzuk irakurri dituzte. Batzutan bat dagoenean horrela esaten dugu, ezta? Duzu. Baina bat baino gehiago daudenean dituzu. Gogoratu urdinez dagoena idatzita. Nik terekin edo guk geurekin eta hauek guztia. Gero oso garrantzitsuak izango direlako, zertarako? Ba, nik zu kalean ikusten zaitudanean adibidez, edo zuek gu kalean ikusten gaituzuenean. Hau noizbait entzun duzue? Zuek esaten duzuenean ikusi dizut, eta maizue dandereñoak esaten dizunean zer ikusi dizut, kontuz ez da horrela esaten, ikusi zaitut. Ikusi dizut da nik zuri zure lan polita ikusi dizut. Hori bai, ezta? Ondo? Begiratu, nor kasuan kontatu nizuenean naiz aditz laguntzaietin hori, badeitu nauzu, nauzue eta naute. Zelako truko arduan, naiz nor kasutik, zuk ni naiz nauzu. Eta gu gara, ez da ga, gaitu, argu gaitu, gaituzu. Beraz, zer gogoratu behar duzue? Naiz, gara, zara eta zarete nork ondo egiteko. Ba, zenekiten truko hori, ez? Ba, oraindika aurrera jakingo duzue. Espero dut zuentzako erabilgarri egin izana, hori bai. Aditz laguntzaileak ere, haiek beraien logika daukate. Daukat, edo dakit, edo daramat, edo dakart. Esaten dugunean hori nondik dator. Ba guk nork ikastean erabilitako erro hauekin. T, G, U, C, U, Z, U, Z, U, E eta T. Begiratu, ikusten, bazenekiten. Agian zeo zer deskubritu duzue? Bataula hauek behean deskargatu aldituzue nire kanalean, bideo honetan, deskribapenean daudelako. Zuentzako eskuragarri, erabilgarri egitea espero dut, beste bat arte.